Nolakoa izan zen Greziako eskulturaren bilakaera? 3 eskultura mota aurkitu daitezke. Bat. Eskultura arkaikoa, Kristo aurreo 7. eta 6. mendeak. Eskulturak zurrunak dira, ia mugimendurik gabeak. Besoak gorputzera itsatsita zituzten. Arbendol itxurako begiak, eta irribarre erdia. Atleta gazteak biluzik edo kouroi. Eta jantzitako neska gazteak edo korai. Egiten zituzten. Bi. Eskultura klasikoa, Kristo aurreko 5. eta 4. mendeak. Lan naturalagoak dira, mugimendu neurritsukoak. Giza gorputzaren adierazpena, proportzionatua, eta harmoniatsua izaten zen. Eta, eskulturek aurpegiera lasaia zuten. Eta, adierazkortasun gutxikoa. Eskultore hauek nabarmendu ziren. Fidias, Miron, Polikleto, eta Praxitenes. 3. Eskultura helenistikoa, Kristo aurreko 3. mendetik aurrera. Giza sentimenduak eta emozioak, indarra, tentsioa, adierazten hasten dira. Errealismoa lortu nahi da, eta, batzuetan, dramatismoa ere bai. Banakako irudiak edo multzoak irudikatzen dira. Mugimendu eta adierazkortasun handikoak. Greziar eraikinak pinturekin dekoratuta zeudela jakin badakigu. Baina, oso pintura gutxik iraun dute gaur egun arte. Hala ere, zeramika lanetako dekorazia hori esker. Greziar pinturako gaien eta estiloaren berri jakin ahal izan dugu. Zeramikagileek oso pieza lirain eta ederrak egin zituzten. Askotariko formakoak, piezen funtzioaren arabera. Dekorazioan, eguneroko bizitzako eszenak. Eta, mitologia gaietako irudikapenak marraztu zituzten. Pintura gehienetan, irudi beltzak margotzen zituzten okre koloreko ondoaren gainean. Edo, irudi gorriak ondo beltzaren gainean.